esan nahi duten milaka pertsona horiek parte hartzeko gune eta eraberriak eskaintzeko garaia dugu. Alderdi politikoen koalizio bat izatetik, bere identitate eta militantzia propioa dituen eta irekia, inklusiboa, parte hartzailea eta erabat demokratikoa den sujetu politiko bat izatera igarotzeko konpromisoa. Funtsezko eguna da gaur Euskal Ezkerraren subiranismorako. Gaur, gure herriarentzat eta bertako herritarrentzat nahi dugun etorkizun hobe hori milaka herritarrekin batera eraikiko duen Euskal Herria Bildu berri hori gauzatzeko prozesuari hasiera ematen diogu. Hemen eta orain, ateak zabaltzen dizkiogu fase berri bat. Pertsona, ideia, nahi eta ilusio berrien. Hemen eta orain, ateak irekitzen dizkiogu Euskal Herria Bildu berriak. Thank you.